Zer baino lehen, eskerrik asko, agerraldi honekin bat egin duten guztioi. Santa Isabelak ate joka ditugu, eta argazki honek erakusten duen bezala, Usurbilgo udaletik, zein gazte mugimendutik, kafe tertuliatik, garrantzi berezia ematen diogu festaz gozatzeko guztiok dugun eskubideari. Izan ere, oraindik ere, tamalez, festagiroa ez bai da berdin izaten guztiontzat. Emakumeek festak askatasunez eta berdintasunez disfrutatu behar dituzte. Sexu erasoen beldur sentitu gabe, seguru sentituta eta eurenak ere badiren tokiak edota espazioak ukatu gabe. Izan ere, oraindik ere neskagazteek aitortzen dute jaiak eta gaua ez direla eurenak. Irteten diren bakoitzean, espazio horiek eskuratzeko borroka neketsua egin behar izaten dutela. Aisialdi gune horiek askotan kontrako eremu bezala sentitzen dituztelako. Keinuak, begiradak, halabeharrezko igurtziak, eskatu gabeko piropoak, eta azken finean mutilen etengabeko lerde jarioa espazio horien ezaugarri direlako oraindik ere. Festak izan ohi dira gure gizartearen isla. Ispilu handia izan ohi dira. Baina festetan eta festetan egonagatik dena ez da libre. Udaran, festa eremuan, emakumen kontra ematen diren jazarpenak ugaritu egiten dira. Baina tamalez, hainbat jarrera, festagiro horretan, normaltzat hartzen ditugu oraindik ere. Eta beraz, ez ditugu erasotzat jotzen. Are gutxiago, jai eta festa giroetako testuinguruetan erlatibizatu egiten ditugu garrantzia kendu. Gizartean gero eta kontzientzia handiagoa dagoela mugimendu feministak egin duen lanari esker, baina oraindik badago zer egina. Eta horregatik, festen testuinguru honetan, 3 ekimen jarri ditugu martxan, udalak eta kafe tertuliak elkarlanean. Lehenik, eraso matxistari gabeko jaiak lortzeko helburuz, sexu erasoen gida banatu dugu etxez etxe. Bestetik, gerta daitezken eraso matxisten aurrean, esku hartzeko protokoloa landu dugu. Batetik, txosna batzorde gazte jai batzordeko kidekin, eta bestetik, ostalariekin, eta udaltzainakin ere. Sortzenek dinamizatutako saiotan. Azkenik, sagardogunean egin bezala, Santa Isabeletan ere, sexu erasoen aurkako gunea jarriko da, uztailaren 1 eta 2. Emaginen indarkeria sexistari gabeko gunea, ostiralian atxaldeko 5:00 10:00 eta larunbatean arratsaldeko 5:00 9:00 jarriko dute. Horrez gain, berdintasunaren inguruan lan egiten duen murgibe taldeak, beldurrik barik gunea jarriko du larunbatean gaueko 11:00 3:00. Gauak eta kaleak gureak direlako, eta festak eta egunerokoa ez ditugulako beldurrez bizi nahi, aske baizik. Aske izan nahi dugu, nahi dugunean nahi dugun bezala ibiltzeko. Ez dugu ausart izan nahi, ausartak bagara ere. Banatu dugun gida horretan, gida horrek definitzen du zer den indarkeria matxista edo sexista, eta indarkeria horren ikuspegia ere zabaltzen du, eta emakumeek eta LGTBI kolektiboek jasaten duen eta duten indarkeria ere barnebiltzen da. Gida horretan ikusiko dugu ere, indarkeria sexistak milaka aurpegi, 1000 ahots, 1000 adierazteko forma eta esparru dituela. Ez daukala mugarik eta gaur egun eredu kapitalista heteropatriarkalak sortzen dituen pertsonen arteko botore harremanak bizirauteko eta mantentzeko tresna dela. Halaber, sexu erasoa zer den eta zer onarpen sexuala argiki jasotzen du. Eta mezu argia ematen du. Soilik bai da bai. Eraso sexistaren bat jasaten bada, egin beharrekoaren inguruko azalpenak ere ematen ditu.
Eta gurasoentzat ere ematen du oharrik. Nola landu alabei eta semei egin beharreko mezuetan. Alaben kasuan 3 mezu azpimarratzen dira eta horiek ere gaur plazaratu nahi ditugu. Batetik, erakustea berak nahi duenean eta nahi duenari ezetz esatea posible dela. Beldurra eragiten duten mezurik ez helaraztea. Eta 3. Errua alabari ez botatzeko erasoren bat sufritu duela kontatzen badio. Erasoaren ardura beti dela erasotzailearena, inoiz ez erasoa jasan duenarena. Eta semei ere igortzen dizkiegun mezuek ere badute garrantzia. Izan ere semeari igortzen dizkiogun mezuak lagun bai dezake jaiak denontzat espazio seguru bihurtzen. Eta horretan familiak ere badute ardura eta ardura hori azpimarratzen dugu. Protokoloai dagokionez, usurbilen aisialdi eta festa eremuetan gertatzen diren eraso matxisten aurrean esku hartzeko protokoloa da. Beraz, eraso matxisten aurrean nola jardun jasotzen da. Esaterako, norbaitek erasotua izan dela esan eta laguntza eskatzen badizu edo eraso baten berri badaukazu, nola jokatu zehazten du. Nagusiki, ez ezazu epaitu, ez ezazu bakarrik utzi eta ez itzazu erabakiak hartu galdetu gabe. Eraso matxista txosna eremuan edota taberna batean ematen bada zer egin ere zehazten du protokoloak. Norberak erabakiz, guztio gozatuz, sortu ditzagun festak guztiontzako espazio seguru eta gozamen iturri.